Kaixo, Kristina Saralegi naiz, eta datozen hilabetetan ikusiko naze baserria programan aditu gisea lanen. Eta oain, kaletarrai aholku batzuk eman nahi dazkitzuet. Aprobetxatu eguberriok alde-aldea irateko, ze baserrit miseri pixkoat pasatu beharra duzen. Bigarren aholkue, ez etorri kaleko arropa pikoikin, jantzi katioskak eta buzua belarritainokoak, eta ikusiko ze baserrin ze bizimodu gorra den. Eharrak ikusteko zautea. Hirugarren aholkue, ikustezue hau. Hau, alper-alperri duzue baserrin. Baserrin ez da ez honentzat, ez da ez sare sozialentzat denboik izaten. Beraz, utzi dezakeu, eltze honetan lasai erren. Laugarren aholkue, hasi zaitezkea YouTube-en ikusten konpaziora behiek nola jezten dien, eta tiportako lanak behartuko zatea. Tienes que darme la leche! Eta azken aholkue, etorri pazintzia hundikin. Lasai hartu gauzek, hau gorra izanen data. Eharrak ikusteko zautea. Aine! Bueno, hotxek izan du die nire bost aholkuk. Igande hontan, iluntzen, estreinua, baserri programa ETV baten. Ez galdu, mereziko duta. Gaztea.